Bizkaiko herri txikietatik abiatuko gara gaur. Landabideak ezin garrantzitsuagoak dira lurralde osoa benetan kohesionatzeko eta bertakoen bizikalitatea hobetu egiten dute. Desioen basoa ekimenaren eskutik 120 lagun bildu ziren mutrikun zuhaitzak landatzeko. Basotik fundazioak antolatuta herriko 90 bat ikaslek hartu zuten parte. Aste honetan sustraia saioa bukatzeko Nekatur elkarteko 2 turismo baserri bisitatuko ditugu. Turismo baserrien eta landetxen sarea tresna bikaina da Euskadiko txoko bakoitza ezagutzeko eta kultura adierazpen ugari erakusteko. Otsailaren 6an, Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldun nagusiak garai herri txikia bisitatu zuen landatartasun mailarik handiena duten herrietan 5 milioi euroko inbertsioa aurkezteko. Alboan izan zituen Arantza Atutxa nekazaritza diputatua eta Erramun Osa garaiko alkatea. Ekimenaren helburua landabideak hobetzea eta zaintzea da lurralde kohesioa indartzeko. Programa berri honek aukera berdintasuna ere bermatzen du bizilekua edozein dela ere. Inbertsioa, Bizkaia denontzat estrategiaren barruan sartzen da, lurraldearen garapen orekatuan eta landa eremuetan arreta jarrita. Bizkaia ez dela bakarrik azpiegitura handiekin egiten, baizik eta azpiegitura txiki edo txiki iruditu aldiakusen honekin be egiten dela. Izan be, txikiak izan arren, bertan bizigaren eta herriotan bizigaren personantzako baserri bat, ustiategi bat daukan persona horrentzako garrantzitsua da, beharrezkoa da bide honek egoera honetan mantentzea. 5 milioiko diru laguntza izango da, eta kalkulatzen dugu Bizkaiko 83 herrik jaso ahal izango da bela. Hain zuzen be, bide honek egoera honetan mantentzeko. Ekitaldirako garai aukeratu zuten udalerri zabala delako, biztanle gutxi dituelako eta gune txikiz eta baserri isolatuz beteta dagoelako. Udalerriek eurek eskatu dute bilera askotan landabideak hobetzea eta zaintzea. Kontuan eki behar duguna da, honek lagunduko digula, gutxi gora bera 100.000 euro mobilizatzen. 100.000 euro, badakit, jende askorentzat ez direla asko, baina gure aurre kontua urtekoa da 710.000 euro. Guretzako 100.000 euro sekulako dirutza da. Eta horrek albidetuko duena da, hain zuzen be, herribide batzuk, behintzat konpontzea. Herribidea konpontzea zer esan nahi du? Herritarren bizikalitatea hobetzea. Hemen, azkenean, erdigunean jartzen ditugu herritarrak, landa eremuan bizi diren herritarrak. Hoien irisgarritasuna, hoiek errazago mugitu ahal izatea leku batetik bestera. Eta hori guretzako klabea da. Guztira, 93 udalerrik jaso ahal izango dute laguntza hori. Udalerri batzuek duten hedadura handiarekin alderatuta, neurriz kanpokoa da haien biztanle dentsitate txikia. Karrantzaren atzetik, Orozko da Bizkaiko bigarren udalerri handiena, 102 kilometro karratu ditu eta 2600 biztanle baino ez daude erroldatuta. 17 auzo eta 92 landagune ditu. Gauzak horrela, landabideen sarea, 100 kilometrorekin, funtsezkoa da biztanleen bizikalitatea hobetzeko. Orozkoko herria Euskadiko hegoaldean dago. Ibaizabal Nerbioi komunitateari dagokio. Osasun eta hezkuntza kontuengatik Aiaraldearekin harreman estuagoa badugu ere. Horrez gain, Gorbeialdeko kide ere bagara, 102 kilometro kuadro ditugu. Eta ia 100 kilometroko udalbideak. Auzoak oso sakabanatuta daude, 92 biztanlegune dituguta. Landabideak egoera honean zaintzeko, Orozkok diru asko inbertitzen du, bai asfaltatze lanetan, bai hormigoiztatze lanetan. Landa eremuak suspertzeko ezinbestekoa data. Guretzat garrantzitsua da. Izan ere, hain udalerri zabala izanik, eta landaguneetan jendea bizi denez, lurrak oso ondo zainduta egoten dira, ganadua dago. Hori guztia funtsezkoa da mendiak zaintzeko.
Beraz, Orozkok balio ekologiko handia du eta udalean zaindu egin nahi dugu. Orozkotar gehienak abeltzaintzatik bizi ez badira ere, abeltzaintza gure kulturaren eta gure sustraien parte da. Arraigo y cultura. Abeltzaintzari eta baserriko lanei esker, landa eremuetako biztanleek bizirik eusten diote paisaiari. Elikagaiak ekoizten dituzte eta gure kultura tradizionala gordetzen dute. Eska básica la capilla. Oinarrizkoa da. Gaur egun komunikazioak funtsezkoak dira jarduera mota guztietan. Eta erabateko lehentasuna ematen diogu gai honi. Landabideak urtero hobetzeko programa batzuk ateratzeaz gain, sastrakak kendu eta bideak garbitu egiten ditugu. Lan horiek urtero egitea da gure asmoa. Izan ere, basolurrak dira, eta segurtasun arrazoiengatik, udalak urtean 2 garbiketa egiten ditu, eta sastrakak ere kentzen ditu. Komunikazioak ahalik eta hoberenak izan daitezen auzokoentzat, adecuadas posibles para los vecinos del pueblo. Galdamesen kasua antzekoa da. Udalerri hau Enkarterrin dago 44 kilometro karratu ditu eta 850 biztanle baino ez. 5 landagune eta 40 bat auzo ditu. Galdames udalerria Enkarterrin dago. Somorrostro eta Kadagua Aranen artean. Udalerri zabala da. 44 kilometro kuadro ditu. Eta 850 biztanle. Egia esan, gure auzoak oso sakabanatuta daude. Ia 156 landabide ditugu. 156 caminos rurales. Guztiz landatarrak diren eremuetan bideak oso garrantzitsuak dira, bertakoen bizimodua errazten dutelako. Galdamesen adibidez, 156 landabide daude. Kontu garrantzitsua da, bizikalitateak lehentasuna baitu. Eta auzoetara iristea batzuetan zaila izaten da. Galdames oso landatarra da. Eta laster aterako den dekretua, poz handiz hartuko dugu. Horren premian geundelako, bide batzuk konpondu beharra dago. Galdames ez da beste udalerri batzuk bezalakoa. Aurrekontuak desberdinak dira. Eta bide asko eta aurrekontu gutxi dituenez, gauzak nabarmen korapilatzen dira. Bizkaiko landa eremuek lurraldearen zatirik handiena hartzen dute. Gizarte osoari egiten dioten ekarpena funtsezkoa da, eta landabideek lagundu egiten dute eremu hoietan biztanleriari atxikitzen. Martxoaren 28an, asteazkena, Basotik Fundazioak desioen basoa aurkeztu zuen Mutrikun. Aritz landaketa kolektibo bat da, bertan parte hartzaileen desioak eta landaketa bera uztartu egiten dira. Guztira, 120 parte hartzaile izan baziren ere, Mutrikuko eskoletako 90 bat ikasle izan ziren protagonista nagusiak. Xabier Arruti, Gipuzkoako Lurralde Oreka Berdeko diputatuaren hitzetan, honelako ekitaldiak oso garrantzitsuak dira gizartea basoen garrantziaz jabetu dadin. Basoa, arbola, zuhaitzak, landatzearen ezagutza eman, zer suposatzen duen baso bat edukitzeak, bai ekonomikoki, egurraren garrantzia, bai sozialki, gizarteari ekarpen bat egiten diolakon, inguru giroari egiten diolakon, eta bueno, hori ezagutarazi, hori jakinarazi, hori inkulkatuen aurrei, horren ondorioz sentitu dezaten eta maitatu dezaten, eta maitasunaren horren ondorioz gero baso hori zaindu dezaten bere bizitzan zehar, dauden tokian daudela, ez? Eguzkia lagun gazteek zuhaitzak landatu eta nork bere desioa sartu zuen. Basotik Fundazioaren izenean, Jon Ander Ostolazak Aldundiaren fundazio honen helburuak azpimarratu zituen. Basotik Fundazioa Gipuzkoako Foru Aldundiaren fundazio publiko bada.
Gure helburua da Gipuzkoako baso ondarea modu jasangarri batean kudeatuta ustea. Horretarako baso jabe familiei kudeaketa zerbitzu bat eskaintzen diegu. Esan bezala euren baso eta mendiak modu jasangarri batean kudeatuta izan ditzaten. Ekimen honekin argi geratu zen basoak ondare natural bat baino askoz gehiago direla. Lurraldearen etorkizunerako ezinbesteko espazioak dira. Nekaturren urteko batzar orokorra egin eta egun batzuetara, Idoia Ezkurdiak sustraia saiorako hitz egin zuen elkartearen etorkizuneko gakoei buruz. Zutabeetako bat jasangarritasuna da. Nekaturretik daukagu osatuta jasangarritasun eskuliburu bat, non baita ere irisgarritasuna lantzen duguna, eta bertan ekintza plan bat garatzen dugu, autodiagnostiko bat egin ondoren, ze ardatz edo hildotan egokitu edo hobetu behar den, kasu bakoitzean, eta lanketa horretan laguntza ematen diegu. Azkenean helburua da, gero eta bermatzea jasangarritasun hori, bermatzea baita ere energi erabilpena, ur erabilpena eta bestelakoak. Helburua izanik efizientziak izatea. Jabe asko erretiroa hartzen hasi dira. Beraz, belaunaldien arteko erreleboak ere nekaturren jarduerak markatzen ditu. Ez dugu ahaztu behar, 36 urte direla Euskadin lehendabiziko nekazal turismoa ireki zela, eta horrek egiten du azkeneko urteetan jubilazio desberdinak ematen ari direla sektore barruan. Eta hori dela eta lanketa bat egin dugu jakiteko zein den egoera, hor daukagu semaforo mota bat, koloretan, identifikatuta zein dauden hemendik urte gutxitara jubilazioa tokatzen zaienak. Eta hor, lanketa bat egiten ari gara, bai proiektu desberdinekin, bai hazi, bai landa garapen elkarteekin, bai nekatur bezala, nun lortu nahi dugu laguntza zuzen bat eduki dezaten, batipat, belaunaldi aldaketa horretan, zorionez, familiko norbait jarraitu behar badu, egin behar diean ekintza eta dokumentazio eta guzti horretan laguntza bat, eta ez baldin badago jarraipen bat, baita ere, ekintzaile berria baldin badaude interesatuta landa eremuan, landa ostatu bat irikitzeko, baita ere laguntza hori ematea, Nekaturren arima islatzen duten 2 baserri turismo bisitatu ditugu. Zubeltzu Torre Itziarko Mardari auzoko baserri bat da. Esne behiekin egin dute lan beti eta 2008an baserria turismorako egokitu zutenean errenta dibertsifikatu zuten. Ainara kostatua darama eta bere neba Iñaki eta bien gurasoak ganadutegia arduratzen dira. Ainarak eta Iñakik behien egoera errepasatu dute. Ondo egokitutako ukulua da eta garbitasuna agerian dago. 80 hektarea lur erabiltzen dituzte ganadua larratzeko eta belarra eta artoa ekoizteko. Gure ganaderia, gure aitza eta aitxona eta aurretik hasitako ganadi bat izan da. Leheno oain agroturismoa dana katiak indalotuta zian, 20 inguru, eta gurean aitxak kamionian itxezun lana, eta etxian ebai, eta ja momentu bat jauzan erabaki bat hartu berra zehon, eta azkenean erabaki zuen pabilloi hauin eta pixkanaka esnebeiakin hastia, esnebeiakin segitzia. Eta poliki gehitzen jungea, inbertsioak inditeu, eta aiaugea egun behi gesten, eta beste danea dazkau 250 buru inguru. Esne guztia kaikuri saltzen diote eta ganadua ugaltzeko euren behiak baino ez dituzte erabiltzen. Esnia kooperatiba kaikura emate dugu, produzite duen esnia kaikui saltzei jau,
eta gero gure bigak etxian haste gure bigak, pabilioi bat erosi genuen baita ere orain dela 4-5 urte mendikan pare bat kilometroa, eta eta gero belarrare etxian ite dugu, harto pixkate bai, eta hoxe. Duela 6 urte eta Zubeltzu Torreren historiak markatu duen berrikuntza etengabeari jarraituz, Jesteko 2 robot instalatu zituzten. Oso erosoa eta abantailatsua da abeltzainentzat, baita egunero jetzi behar dituzten buruen ongizaterako ere. Orain dela 6 urte inguru erabaki genuen behia jaisteko 2 robot jartzia. Ze gurian aita eta amare jubilatzea aurreatzen, edadian aurrea, eta erabaki bat hartu gara genekan, eta robota jartzia erabaki genuen. Eta gaur egun oso guztua. Azeran ez zan erresa izan, gogorra izan zen, behiak ikasi arte eta pixkat gogorra izan zen, baina gaur egun oso guztua. Bestela ezingo genuen momentu honetan tamaina hontako esplotazio bat aita ama eta 3 eman. Beste laguntza handi bat ere badute. Ukulua garbi-garbi mantentzen duen robota hain zuzen ere. Robota limpiezako robot hori jarri genuen, orain dela 10 bat urte inguru, 12 igual izango ja honezko, eta azkenian beste laguntza gehiago da, ganadua garbi eta hanketatik hobeto egoteko, eta egia esan oso gustua gauden makina bat. Turismo baserrien onurak ugariak dira. Baserrietan nola lan egiten den kaletarrei erakustea da onura hoietako bat. Jende asko etortzen da baserriko lanak ezagutzera eta abereak nola gobernatzen diren ikustera. Nola agroturismo dakaun, agroturismore azkenian honea etortzen jendiak eta hau ikusteunean, da jendia gehatzea harrituta azkenian estupentzatzen olako aurreapenak eta gauza daudenik, eta ikusteu zelan da hemen, eta azkenian hori gauza ona da, alkarren aurreatzeko eta ikusteko eta baloratzeko guk ite deun lana, eta azkenian jate deuna nundi datorren, eta hori. Ainarak turismo baserriaren instalazioak erakutsi dizkigu. 5 logela, 2 apartamentu eta estudio handi bat. Guztira, 23 lagunentzako lekua. Portxe hau etxearen narribitxietako bat da. Turismo baserria ireki eta urte batzuetara eraiki zuten. Egia esan portxe honek salbatzen gaitula askoz. Hor barruan leku asko dago, baina etortzen dianean taldeak eskertzen da eukitzea horrela txoko bat kanpokaldean. Eguraldi txarra egiten badu zesanik ez, ikusten eurila nola egiten du kanpoan. Eta baita ere barbakoa egiteko eta umeek dakate horre txokotxo bat baita jolasteko eta oso ondo etortzen da, egia esan. Gela guztien dekorazio bikaina erakargarri polita da bezeroentzat. Etxeak 2008 urtean ireki zituen ateak turismo baserri gisa. Egitura osoa berritu zuten, baina baserri izaera galdu gabe. Nekazal turismo honen historia da, 2008an erabaki genuen egiteaz, gelditu zen utza planta hau, diala 350 metro kuadro, egin zuten nire gurasoek eta pabilloia behientzako, eta utza gelditu zen, eta orduan erabaki genuen egitea. Eta daude egin genituen 5 gela bikoitz, 2 apartamentu eta estudio bat. Denera dia 16 plaza eta supletoriakin 23 pertsona arte. Zubeltzu Torreko gela guztiak lehen solairuan daude. Abereekin nola lan egiten den ikusteko aukera ematen dute, kostaldetik oso gertu dagoen ingurune batean. Nekazal turismo honek daukan ona da, dagoela dena planta berdinean, eta orduan ume txikiak inda etortzen dianean hori eskertzen dute, ez egotea eskailerarik eta hori guztia. Gero baita ere eskaintzen diegu aukera nahi dutenak ikuiluko buelta egitea, erakusten diegu
nola behiak eta nola robotekin da nola jaisten dian, eta guzti hori, eta harrituta gelditzen dira, ze ez dute normalean behin ikusi. Eta gero gaude baitare kokatuta leku nahiko honean, ze kostatik 5 kilometrotara gaude, eta guain oso dago modan edo flixak eta asunto hori, eta hondartzak eta baita ere gertu dauzkagu 5 kilometrotara. Nekaturrek jasangarritasunaren alde egin du turismo baserri guztien antzera. Zubeltzu torren eguzki plakak jartzeko lanak hasita daude. Bai, guaintxe bertan gaude, teiatua gaur bertan hasten dira obratan, teiatua guztia aldatu behar deu, eta gero gainetikan jarri behar ditugu plaka solarrak energiarentzat. Hemen inguruneaz eta abeltzaintzaren kulturaz goza daiteke. Nekazal turismoak oso garrantzitsua dira, ze bezeroak ikusten dute nola da benetan bizitza, nekazaritza baten bizitza edo, eta esperientzia hori eukitzeko aukera dakate. Eta baita ere da laguntza bat, bertatikan bizi ahal izateko. Gatzaga Buradon dugu Arabako Errioxan sartzeko atea. Hemen, Areta Etxea turismo baserria bisitatuko dugu. Kale bakoitzean, txoko xarmangarriak dituen herri txiki batean gaude. Ikerren familia beti aritu da ardogintzan, abeltzaintzan eta baratze zaintzan euren burua barazki zornitzeko. Leku zoragarri honetan, Ikerrek upategia erakusteaz gain, horren gainean eraiki duten aterpetxea ere erakutsiko digu. Upategia 1800 urtekoa da. Ikerrek eskailerak jaitsi ditu, balio handiko altxor kultural bat erakutsi nahi diguta. Areto honetan, prentsa txiki bat eta hormigoizko depositu bat erabiliz 1500 botila ardo ekoizten dituzte autokontsumorako eta aterpetxeko bezeroentzat. Nos encontramos aquí en la bodega. Familia upategi tradizional batean gaude. 1800 urtekoa da gutxi gora bera. Upategi hau aitonarena eta birraitonarena izan zen. Gaur egun ardoa hemen egiten dugu. Ahal den usadiorik zaharrenean. 1500 kilo inguru erabiltzen ditugu 1500 botila ateratzeko. Etxekoentzat eta bezeroentzat egindako ardoa da. Bisitaldiak ere antolatzen ditugu. Bezeroek jakin dezaten nola zaintzen dugun lurra, nola egiten den ardoa, eta ardoak nola ontzen eta nola zahartzen diren. Beherago, lurpean, Ikerrek 2024ko ardo bat probatu du. Ardoari ia ekarpenik egiten ez dioten upel berrerabili batzuetan gordetzen du. Bueno, pues este vino 2024 urteko ardoa da. 12 hilabete daramatza upel barruan. Hainbat aldiz pasatu dugu upel batetik bestera. Ardo gaztea da, eta upelak freskotasuna eta kalitatea ematen dizkio. Ikerrek botilaratzen duen ardoa 1965ean hasi zen lurpeko koba honetan gordetzen. Aquí este calao. Lurpeko koba hau 1800 urte ingurukoa da. De 1800. Ardoak beti gordetzen ditugu hemen. Temperatura eta hezetasuna ez baitira aldatzen. Eta ardoak lasai daude. Ontzen. Hemen ardoaren garrastasuna pikin bat jaistea lortzen dugu. 3 urtetan gehienez ardoaren estoka aldatzen dugu. Dena den, botila batzuk ere gordetzen ditugu. Ardoek, botila barruan, nolako bilakaera duten ikusteko. Areta Etxea Gatzaga Buradonen bihotzean dago. Ongi etorria ematean, herria Donejakueren bidean dagoela adierazi digu Ikerrek.
Vale, pues nada, os voy a enseñar ahora... Orain nire turismo etxea erakutsiko dizuet. Areta etxea du izena, eta Gatzaga Buradonen dago. Begira, hemen maskorra dago. Doneiakue bidea hemendik igarotzen delako. Etxeak 12 lagunentzako lekua du eta bezeroak laguntaldeak eta familiak izan ohi dira. Bezeroak euskadikoak eta estatu osokoak dira eta atzerritik datozenak gero eta gehiago dira. Areta etxea osorik eta gelaka alokatzen da. 1993an Araban ateak zabaldu zituen lehen turismo baserrietako bat izan zen. Pues la historia de esta casa de agroturismo... Areta etxea ostatuaren ideia gure amari bururatu zitzaion, etekinak osatzeko asmoz. Turismo etxea 93. urtean irekitzea erabaki zuen. Araban Bizpahiru turismo baserri besterik ez zeudenean. Niri ere gaia interesatu zitzaidan. Bezeroei harrera egin, beraiekin egon, gosariak atera, etxea garbitzen lagundu. Beti egon naiz hemen bezeroekin esperientziak eta bizipenak partekatzen. Eta 2018. urtean gure amak erretiroa hartzeko aukera ikusi zuen eta nik bizimodu honekin jarraitzea erabaki nuen. Egia esan oso pozik nago. Gogoko dut lan hau eta urte luzez jarraitzeko asmoa dut. Y voy a seguir muchos años más. Ikerren gurasoak harro daude euren lanak segida duela ikusita. Berak izugarri gogoko du Buradonen bizitzea eta aterpetxeaz eta upategiaz arduratzea. Yo creo que mis padres están orgullosos. Gurasoak harro daudela uste dut. Gogor lan egin baitzuten hau guzti hau aurrera ateratzeko eta jarduerari jarraipena emango diodala jakiteaz pozik daude. Nik ere oso gogoko baitut landa eremu batean bizitzea. Hemen zoriontsua naiz, eta poziturria da niretzat. Gurasoak pozik eta harro daude. Beste belaunaldi batzuk egon badaudela ikusita. Niri ere gustatuko litzaidake noizbait, seme-alabek bizimodu eta negozio honen aldeko autua egitea. Este modelo de negocios, Areta etxeak lasaitasuna eskaintzen du, bai etxean bertan, bai Arabako Errioxako paisaia beti ikusgarrian. Nosotros en agroturismo Areta etxean hainbat zerbitzu eskaintzen ditugu. Gastronomia, gosariak, bazkari-afariak, bisitaldiak ere antolatzen ditugu upategira eta mahastietara. Eta oso masifikatuta ez dauden lekuei buruzko informazioa ere ematen diegu. Naturaz gozatu dezaten. Pueden disfrutar de entornos naturales. Turismo baserriak eta landa ostatuak oso garrantzitsuak dira Euskadiko landa eremuen kultura aberastasuna ezagutarazteko, eta Ikerrek badaki. Pues mire, yo creo que la importancia... Euskadiko turismo etxeak garrantzitsuak dira. Gertuko tratua aberasgarria baita bezeroentzat. Iaia familia tratua da. Gure tradizioak eta gure kultura ezagutu ditzaten, eta balio erantsia duen esperientzia batekin etxera itzul daitezen. Y con un valor añadido. Biztanleria finkatzen eta nekazaritza errentak osatzen laguntzen du nekaturrek. Baina lurralde txiki batean, funtsezkoa da batez ere, ibar eta eskualde bakoitzaren aberastasuna eta dibertsitatea ezagutarazteko. Kultura, tradizioak, gastronomia eta gertuko tratua dira baserri turismo eta landetxe guztien ezaugarriak.